Bizkaian, Eleizea euskerearen alde. Zoaze mundu guztira eta iragarri barri ona izaki guztiei. Jesusek bere lagunei emondako mandatu horretan dauka bere abiapuntua, Eleizearen eginkizunak kulturan eta gizon emakumeon bizitzako arlo guztietan. Ez da gizakiarenik ezer, Eleizearen bihotzean oihartzunik ez da benik. Gizaldiz gizaldi, herriaren hizkuntza hainbat eleiz jendek, laiko, erlijioso zein abadek landu eta zabaldu dau. Kate hori ez da eten. 16. gizaldiaren erdialdean, moja klaratarrek euskerazko testu euken euren profesarako, eta gizaldiaren azkenerantz argitaratu zan, Betolasaren dotrinia, lehenengoa euskeraz. Harrezkero beste 30 argitaratu ziran, Vatikanoko 2. kontzilioa heldu arte. Bizkaieraz ezagutzen dugun lehenengo liburua, edo liburutsua, hain zuzen lehenengo dotrinia da, Betolasaren dotrinia. 1586 urtean argitaratua hain zuzen Bilbon. Eta orduan hasi eta Vatikano konziliora bitartean beste 30 dotrina behintzat agertu dira. Eta nik esango neuke, Elizarentzat balio berezi bat badauka, hizkuntza aldetipe badagoela hor aparteko balio bat. Eta zein da aparteko balio hori, aldi eta sasoi bakotxean, inguru bakotxean erabiltezan euskeraz eginda dagozala dotrina horreik. 1912tik 1926 bitartean, Jaungoiko Zale lehenengo eta gero Ekin izeneko aldizkaria kaleratu zan, kristau heziketarako. 1950ean, Bilboko elizbarrutia sortu zan. 1963ko abenduaren 4an, Vatikanoko 2. kontzilioak hizkuntza guztien ofizialtasuna onartu eban eleizkizunetarako. Handik lasterrera, Euskal Elizbarrutietan itzultzaile taldeak eratu ziran, mezarako otoitzak eta irakurgaiak prestatzeko. 1969an, Gotzainek erabagita, Elizbarrutia arteko talde bakarra osotu zan. Bata zan, formazko bardintasuna. Eta bestia zan, bardintasun dinamikoa. Lehenengo esan, hitzez hitz, hitz bateri, beste hitza dagokio itzulpenean, hori zan lehenengokua. Eta bigarren esan, ulergarriagoa, jenteak ulertu deixela, eta hori eukin zan bintzet irizpidetzat itzulpenetan. Bigarren eredu hori hartu zan geixen be. Kontzilioak eragindako erreformaren eskutik etorri ziran besteak beste, Bibliaren itzulpenak eta eleizkanta barriak. 1968an, mesaren egunerokoa prestau zan. Tekstoak alkarrizketarako, mesaren hasierako, kantuek, prefazioa eta horri testu guztiek, baina musika behar izan eben. Batzordeak jarraitu egin eban, hortik aurrera ere, lan hori amaitu zan, eta zabaldu zan Euskal Herrian, eta osera harrera oso ona izan eban, eta ordutik ona, gitxi asko, doinu horrek kantatzen dira. Eleizbarrutia komunikabideen garrantziaz jabetu zan. Holan, 1960an, Herri Irratia Radio Popular sortu zan. Hasi eta lasterrera, euskeraz komentatzen zan astero Domekako evangelioa. 1963an hasten da, ordubeteko irratzaioa egunero emititzen. Zuentzat, euskeraz dakizuen ontzat. Euskeraz eskaintzen diran orduak gehituz doaz. Eta 1980an, Eleizbarrutiak Bizkaia Irratia jarri eban martxan.
bizkaieraz emititzen dauen irrati bakarra. Lehenengo hasierak nahiko zailak edo nekosoak behintzat izan ziren, ze ia utzetik hasten ginen hemen Bizkaian. Beste alde batetik, alde positibora beho geinke, zen neiz da urte nekosoak izan, hasi ziren laguntzak etorten. Eta laguntzak etorten esaten dugunean, behar bada, pentsako dugu dirua, baina ez da dirua, personak dira. Hain zuzen ere, derio labairuko personak. Hezkuntza arloan presentzia oso nabarmena dau Eleizeak Bizkaian, Eleiz barrutiko ikastetxeek eta kristau eskolakoek adierazten dabenez. Gure Eleizea bat etorri zan gizartearen asmoekin ikastolen sorrerako mugimendua hasi izanean. Gaur egun 10.700 ikasletik gora daukaguz eta 1.000 langile inguru. Sare eredugarria izan gure dugu. Alde batetik, balore kristauak gure oinarrian dagozala. Beste alde batetik, konfiantzazko hartu emonak sortzen dugu zala, ez? Bai beste instituzio, erakunde edo pertsonakaz. Hirugarrenez, aulari arreta eta begirada berezia emoten dautzegula. Bosgarrenez, konprometituak eta hezkuntza barritzailea eskeitzen dugula. Seigarrena, kudeaketan etengabeko bekuntza eta bikaintasuna bilatzen dugula. Irakasleen formazioa zaindu eta bultzatzeko Begoñako Andramari Unibertsitate Eskola dago. Euskararen eta bamen arteko erlazioa organikoa dela esan dezakegu. Azken finean, bamen xedearen baitan 3 ardatz dauzkagu. Lehenengo euskararen eta euskal kulturaren sustapena eta edapena, bigarrena irakasleak prestatzea, eta hirugarrena hezkuntzaren ikerketa, berrikuntza eta transferentzia egitea. Horren bestez, ez dago beste modurik gure zeregina ulertzeko euskara modu transversalean lantzea baino. Irakasleak alfabetatzeko eta euron formazioa indartzeko asmotan eratu ziran, udako euskal ikastaroak 1970etik aurrera Derioko seminarioan. Ondarea batu, etnografia landu, hizkuntzaren ikerketa babestu eta beste hainbat zerbitzu eskaintzeko sortu zan Labairu Institutua 1977an. Labairu Fundazioaren helburuak sorreratik eta gehiago bardinak dira, eta da euskal hizkuntza, literatura eta kultura aztertu, jagon eta barriro gizarteratu, beti transmisio hori ziurtatzeko. Eta hori da ontxebe gure helburua. Egie da, orain arteko ibilbidean lortu dugula jakintza metatu bat, lortu dugu hainbeste lan argitaratzea, eta hori dana gizarteratzea, gizartearen eskura ipintea da gure helburua momentu honetan. Eguneroko lan pastoralari lotuta, mugimendu 2 dira aitatzekoak. Bata, herri gaztedi. 1971etik aurrera urte batzuetan iraune bana, eta gaur egungo bizian gora, persona nagusiek osotua. Nik hoize euskera erabili behar dut, euren euskeria. Orduan, notiz laburra dira, baina ez dago pentsetan egon behar zer esan edo zelan esango ez bere da. Bihotzak liburuak ere gusten dutzie, jarri inditu hartu enbunian. Katekesia izan da abia puntu, eta katekesian eginda sekulako alegina kontziliotik ona. Gure Eleizbarrutian katekesigintza ez dugu geupakarrik egin. Beste Eleizbarrutietako katekesi arduradunek baino. Guzti hori gaztelaniaz, batuaz eta bizkaieraz egiten dugu. 3 moldatara egiten dugu argitalpenak. Hori oso garrantzia handikoa da, guk mezua ulertzeko eran jenteari eskaini behar deutzagulako. Guzti hau posible izan da, eta posible da persona askoren lanari eta Eleiz arduradunen babesari eta bultzadari esker. Añoberos jauna Gotzainez Bilbora etorri zanean, hori barriro gauzatu genduan, lehenengo eta behin izan zan ikastolak eraikitea. Bigarren arloa da
Labairu ikastegiarena. Eta hirugarren arloa da liturgia. Liturgia euskeratzea eta liturgia euskeratua sakon sartzea. Bizkai irratiak Bizkaiko bazterre guztietara zabaldu dau euskerea, da euskera hori garbitzen lagundu, eta euskeragaz batera, baita euskal kantak, eta jente askok dauka irrati horregaz lotura handi bat, eta ona handi egiten dutze bere euren nortasunien. Eta azkenegoz, irakasleen eskola. Evangelizazioak batez be personak ditu helburu, baina kulturak be begibistan ditu. Hemen eta edonon eginkizun hori betetzen hainbat eta hainbat kristau, erakunde eta alkarte alegintzen dira aitatutako alorretan eta beste askotan. Literaturan, arte ederretan, zein zientzietan esaterako. Apostolautzareko beharrezko bat da inkulturazioa. Bizkaiko eleizea eta euskerea alkarren eskutik.